Hamiltondarren autofuntzioak kalkulatzerako orduan, kontuan hartu behar dugu zeintzuk diren uhinfuntzio fisikoek bete behar duten baldintza batzuk. Bai? Eta, batez ere, baldintza hauek bi puntutan oinarritzen dira. Lehenengoa. Uhinfuntzioarekin lotuta daukagu dentsitate probabilitatea. Eta dentsitate probabilitatea, zentzua eta hori izateko, bete behar dana da ondorengoa da. Uhinfuntzioaren moduloaren karratua bat izan behar dela. Dozin aldiunetan, kalkulatutako minus infinitotik infinitora, hau bat izan behar da. Bezan behar du. Orduan, hau horrela izateko, ertzetan, uhinfuntzioa zeronaz joan behar du, eta bere lehenengo derivatua ere. Orduan, horretarako ezinbestekoa da ondorengoa gertatzea. Bai, uhinfuntzioa limitea x, bai infinitorantz eta minus infinitorantz doanean uhinfuntzioan limitea. Eta ez bakarrik uhinfuntzioarena, baita bere lehenengo derivatua, ze bestela gorakarra edo berakorra izango zaigulako. Eta bere lehenengo derivatua derrigorrez zerorantz joan behar dira. Hori ertzetan. Hori ezinbestekoa da. Bai? Esangura fisiko izateko. Eta gero bigarrena, bigarren puntuaren bat baldintza batzuk egongo dira. Hau erlazionatuta dago Schrödinger ekuazioarekin. Jarriko du hementxe Schrödinger ekuazioa. Josatxe barakaratu, zati bi m, uhinfuntzioaren x-ekiko derivatu, uhinfuntzioa, denbora independentea den Schrödinger uhinfuntzioa, hau da, Hamiltondarren autofuntzioarekin dago lotuta, bale? Uhinfuntzio honetan argi dago, uhinfuntzioen bigarren derivatua, ondo definitua egon behar dela. Horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du, ondorengo baldintzak bete behar direla, esate baterako. Eta batez ere daude erlazionatuta energia potentzialekin. Hau da, energia potentziala V hori, finitua badugu, orduan, hause, hemen ez daukagu ez daukagu ondo definituta. Horrek esan nahi du, bigarren derivatua, uhinfuntzioen bigarren derivatua ondo definituta egon behar dela. Beraz, horretarako ezinbestekoa da. Bai, uhinfuntzioa eta uhinfuntzioaren lehenengo derivatua ondo definituak egotea. Eta horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi duena da bi hauek finituak eta jarraituak izan behar direla. Eta era horretan, uhinfuntzioa eta lehenengo derivatua deribagarriak izango dira. Beraz, hau da daukagun beste baldintza bat. Hurrengoa, uhinfuntzioa finitua ez bada eta infinitua bada puntu batean V infiniturantz joaten bada. Puntu batean bakarrik, orduan ze gertatzen da? Orduan gertatzen dena da, puntu horretan, bigarren derivatua, uhinfuntzioen bigarren, ez dela egongo ondo definituta. Eta hori dela eta orduan, uhinfuntzioa bera, izan behar dela finitua eta jarraitua, baina ezin diogu eskatu lehengo derivatua jarraituia izatea. Orduan, hori dela eta lehenengo derivatua infinitorantz, bigarren derivatua barkatu, infinitorantz joango denez, hau bera, infinitua dugulako puntu horretan, lehenengo derivatua, uhinfuntzioaren lehenengo derivatua, ez da jarraia izango. Beste baldintza bat. Eta azkeneko baldintza, V hori, energia potentziala,
infinitua bada, infinitua badu. Tarte batean, orduan, tarte horretan, psi ez bada 0, orduan, energia, aterako litzaiguken energia, infinitua izango dalako, semetik daukagun biderkaketa infinitua egingo litzaigukelako. Orduan, tarte batean infinitua bada, ezinbestekoa da tarte horretan uin funtzioa 0 izatea. Uin funtzioa 0 izan behar da tarte horretan. Beraz, hauek dira kontutan hartu behar ditugun baldintzak, ez? Lehenengo, hau normalizazioarekin lotuta ditugun baldintza horiek, beraz, ertzetan, infinito eta minus infinitoran, 0 joan behar dute, bai uin funtzioa eta bere lehengo derivatuak. Pero, kasu normaletan, bai uin funtzioa eta lehenengo derivatuak, bai izango dira bi hauek, izango dira bai finituak eta jarraituak. Hori da kasu normala. Ze gertatzen da energia potentzia infinitua denean. Bi posibilitate ditugu. Infinitu izatea oso tartestu batean, hau da puntu batean. Orduan puntu batean bada, ez da derrigorrezkoa uin funtzioa 0 izatea, energia finito mantendu egin daiteke, naiz eta uin funtzioa 0 ez izan. Baina, karo, argi dago puntu horretan uin funtzioa 0 ez bada, 0 ez denez, orduan, bigarren derivatua, uin funtzioan lehengo derivatua, piku bat izango du, infinitorantz joango da puntu horretan, eta horrek esan nahi du, lehenengo derivatua, uin funtzioan lehengo derivatua, ez dala jarraitu, zen eta saltu bat egingo duela, eta saltu bat egiteakoan, orduan, bigarren derivatua, izango du hortxe, infinitorantz joango da. Eta hori bai, V-a infinito bada, tarte batean, orduan ja, ezinbestekoa da, baldin eta energia finitua izatea nahi badugu, orduan uin funtzioa 0 izatea tarte horretan.